hasieran eukiola Bai, eskutuan. Eta dauzkazu bi, bale? Bi Bi kartu dira. Bai. Bakoitzean hiru galdera. Noizbait gutxietzi zaitu modernoren batek baserritar izateagatik, agian nik moderno baino gehiago, bai, moderno aberaskilua. Igual aberaskilo, baserritar izatiak, pasatako ofizio bat modua, edo, lehengo kontu bat, antigua lekua, bai, balitzeke, baina ez dia asko izan, ez dia asko izan. Zerk eragiten du gehiago zure lanean, eguzkiak edo ilargiak? Eguzkiak. Eguzkian mende daude, batez ere argiak eukitzean, eta etxean ahalik eta autosufiziente izatea nahi baduzu, eta etxeko belarrakin negua pasatzen nahi baduzu, eguzkian mende zaude. Eta berez eguzki begian bizi gara, leku egokian, eguzki faltarik ez dugu, baina adibidez aurtengo uda desastrea izan. Eguzki gutxi izan dugu eta garia guzta galdu dugu. Badakigu artzain bati hau galdetzea ez dela oso ohikoa, baina zenbat argi dituzu? Galdetu, erantzungo dut, 100 baino gehiago eta 200 baino gutxiago. Egunerokoan benetako segapotoa erabiltzen duzu edo bestelakoa? Segapotoa ebilitan nago ni, benetakoa. Aipatu dut, oso basarri tradizionala izan da gurea, eta nik belarretan baino, garotan eta otea mozten ibilitan nago, gutxik ezagutuko dute tresna hori. Ota segarekin. Ota sega da sega txikixiago bat, eta egokia, otea jotzeko eta garoa jotzeko. Noiz sentitu zara argi beltz? Ni harro nago nire ofizioarekin, eta uste dut parte baten horregatik parte hartzen dutela, bai idazte artikulutxu bat noizean behin izkaten didatenean, edo sare sozialetan. Nik uste dut baserritarrak beretik plazan parte hartu behar dugu. Eta hitz klabea prestigioa da. Ofizioari prestigioa eman behar diogu. Eta prestigioa emateko parte hartu egin behar da, ekarpenekin behar dira. Bai gure sektoreko arloetan eta bai kiroletakoan, politika gintzan, bestelako gai sozialetan gure iritzi eman behar dugu, guretik. Eta argi beltza ez nahi sentitu. McDonald's edo Burger King, ez dakit zein den aldia. Ni Eskoziarren aldekoa nire eta McDonald's sonatze dit Eskoziarra, hola aukeran eman ezkero, McDonald's era jongo nintzake. Goziak hil nagoen momentu baten, ez da?